Ikusten nuen orduan kolorea gorri, sudur punta luzea ubel, tripa kanpoan, zilkoa agerian, antzin gibel balantzaka kikara eskuetan, kafeari lau sufre mokor aurtikitzen espantuz, ileskorra balitzan, emazteari zazpa, eta tunelokoa ordenak izatean betetzen ez, baldin bazituen, aurrak eraziak eta azoten esten, eta usoak noski errespetatuan atxikitzen kontatzen zen nola behin eroturik. Katuteiko ardiak bere funtzetan hasi zirela mendekatzeko hartoz landatu etxe arteko bost eskartearek. Aita ezin ziren transgenikoak dailuz, mostitzutuen. Ez dut erretearen beharrik kakukteiek ardiak bordaren inguruetan zaindu zituela hortikara. Ardiak hartaturik herriko plazako ardo saltegiaren oporrearen iragiten zituen arratzaldean. Emaztea atzetik zaukala negarrez oi uka. Noiz oiz, Joanez, haugi etxera egoitik. Gizona entzun gogor edo etxia zebilen ardurenean.